Gaztetasuna eta veteranía dantzari dioten maitasunak elkartu ditu Ion Agirretxe eta Elvira Ubierna aurtengo Gipuzkoako dantzasarien irabazleak. Elvira berandu 20 urterekin hasi zen dantzatzen eta ia konturatu gabe irakasle bihurtu zen. Y como yo empecé muy mayor, tampoco tenía el físico adecuado y poco a poco empecé con 10 alumnos, con 15, con 20. Eskola ireki zuen Hondarribin eta urteak eman ditu erakusten, esfortzuak merezi izan duela dio. Te ven por la calle y te dicen, ay, cuánto me acuerdo, mira, de aquellos años. La urte besterik ez zituela hasi zen dantzan Ion Agirretxe. Edo zer gauza jartzen mazizkiaten ez, baina dantzan jartzen mazizkiaten telebistan, azten nintzen dantzan. 11 urtera arte euskal dantzetan jardun zen, gero baletari heldu zion. Flandeseko baletean dabil orain, etorkizunari begira ez du ametxandirik, eskenatokian ikasten jarraitzea baino ez. Ez zait gustatzen hola helburuak jartzerik, baino inoiz ez duzu bukatzen ikastea, orduan beti eskaloi bat gorago eta gorago eta gorago. Nazioarteko dantzaren eguna dela eta gaur arratsaldean Victoria Eugenia Antzokian izango da Ion Agirretxe. Kristina Kasamaztearekin batera, Donostia 1813 baleteko zati bat dantzatuko du.